Asteazkenean, Basaurin gizon batek bere emaztea hil zuen. 2026an eraildako bigarren emakumea da. Atzo ere jakin genuen berriz zen beste erailketa matxistaren saiakera izan zela. Sistema hau jasanezina da emakumeontzat. Sistema cis-heteropatriarkal, kapitalista, arrazista, kolonial honetan emakumeok emakume izate hutsagatik erailtzen gaituzte. Eta indarkeria matxista egunerokotasunean jasan behar izaten dugu, lantokian, kalean, etxean. Erailketak indarkeria matxistaren aurpegirik lazgarrienak dira. Egiturazkoa den indarkeria honekin amaitzea urgentea da, eta egunero zapaltzen gaituen sistema cis-heteropatriarkal, kapitalista, arrazista eta kolonialarekin amaitu behar da. Feministok autodefentsan jarraituko dugu. Gure artean aliantzak sortzen, gune seguruak eraikitzen, kolektibotasunetik politika egiten. Egungo egoera irauli behar dugu denok aske bizi ahal izateko. Erasorik ez, erantzunik gabe. Martxan jarraituko dugu denak aske izan arte. Gora borroka feminista! Gora borroka transfeminista!